Eta eserita gainera, Joseba. Bai. Zeak ejatuko. Eta baloia ia zuretzako. Alboko sakea, Alavesen alde. Garaipena behar du, 3 puntuak behar ditu Alavesek. Berriro 3. postua berreskuratzeko. Egia esan, berdinketarekin ere berreskuratuko du. Gola berasa alde duelako Real Unionekin. Baina, Logroñesek bihar Barakaldoren aurka jokatuko du, arratsaldeko 5:00, eta Logroñesek irabazten badu, 2 puntura geratuko da 5. postu horretan. Zeleia, azken 3 jardunaldietan. Bai, ikusten beraientzako gaur ez galtzea garrantzitsua dela. Puntu bat gehituko lioke, Logroñesek irabazi eta... Hortik eta urrutitik, kornera. Bai. Eta lehen zuk aipatu izuna joanan, ez dakit partida horretik edo, hor Logroñes Palencia partida dago garrantzitsua baita. Hori da, Berain arteko lehia. Datorren astean jokatuko dute hori, ez? Palencia Logroñes jokatzen dute. Palentzian. Bai, Palencia Logroñes jokatzen dute. Baina gero baita ere, badago Logroñes Mirandés. Mirandés. Logroñes Mirandés dago beste bat, eta Mirandés Real Unione badago, ez? Eta iruditzen zait, horregatik garrantzitsua da, ez galtzea garrantzitsua da, puntuak gehitzea beti, horre hongo litzakelako partidu baten gora beran beti, eta iruditzen zait, hortara ateratu direnik susmo hori daukat, ez? Badakigu, beraiek planteatzen dutela partidu guztiak irabasteko, gaurko planteamentua berarentzako oso ona izango zen, da horrek eman behar dio garaipena, baina gehiago dago begira, nire ustetan ez galtzera, ez? Zergatik bestela Oskar Martinezen inguruan jende gehiago ongo litzak, ez? Eta gehiago dago, zelai erdiak inguru horretan, atzelarik eta zelai erdiak ja bat egiten dute momentu askotan, ez? Eta uste horri begira gehiago dagoela. Oskar Martinez erdiratu egin du. Erdiratu nahi zuen, Herriko eta Salcedo area barruan zeudelako. Kanpora joan da ateko sakea, beraz, 3 lehia zuzen daude azken jardunaldietan. Ibarrek eta Alavesek ez, Ibarrek eta Alavesek ez dute goiko postu egiten jokatuko. Eta aldaketa Joseba. Alaxe da bai, Geni izango da, berdegun eratuko dena, txari da, iztarrean, reflex pixkat ematen, berotzen. Odei Mendinu eta kurrundu du, Rebollo, Orgoz ez da iritsi Bonek ikutu duelako, Meskita, Eneko, falta esoan, Salcedok, Azkar atera dute Bizkaitarrek, Morzillorentzat abantai guztia, Morzillok zer egin du, Oroia kontrolatzen hasi, falta egin dio Txikik. Bigarren aldaketa egingo du Tomek. Hortxe aldaketa, 8 utziko du Zelaia eta Geni 9arekin berdeguneratuko da. Hau ere min hartuta, beharrezko zuen Miguel Ángel Álvarez Tomek, aste honetan ondo entrenatu du, ondo egin ditu lan saioak, eta beharko dute, babazorroek zalantzari gabe Genik eman diezaiokena taldeari. Txalo, zartu dute zaleek behintzat, badute esperantza Genirekin, Geni eta Oskar Martinez orain goian joanan. Bai, horrek asko aldatzen du, ja irabasteko aldaketa da, Zelai erdia Iban Gutierrez eta Salcedorekin utziko du, Geni izango da punta erdi lanak egiten dituena, eta ja erasoari gehiago begira. Ja Oskar Martinezek laguntza bat izango du, eta aukera gehiago sortuko dute. Eta presidentea ere, oiuak zabalduaz, 7 falta egin dituela, behin eta berriz aldarrikatuaz ari zaio Ripoll epaileari, Mitxi presidentea. Hemendik ikusi dugu beste aldetik, keinu eta guzti. Eskua oan jarriz, oiuka palkoan, Lemoako presidentea. Bain, joanan, Josebak dena kontrolatzen du, aulkia, palkoa, hortxe dago erdibidean. Hori da. Izango da lekua proposena berak esan du, ez? Azkenean ondorio positiboak atera behar direla. Tomeri gertatu zaion bezala aldaketarekin. Beti alde negatiboari begira ezin egon. Hori da.
konpontzea balima, konpontzen eta despalima dago, bueno, a ber, salde positibo bilatzen dugu hori. Informazio gehiago, hobeto ikusten du futbola, dena. Arnaezek jarraitzen du baloiarekin, Alavesen zelaian, Rebollok ondo baloia ezkerrera, iristen den bere taldekidea iritsi da, erdirak eta oso behartuta egin du, zuzenean kanpora ateko sakea, Diturok egingo du Agantzoren gola bitartean, bigarren mailako partidan, Raiok bat Las Palmasek huts, hortxe da, Mitxi, Josebaren launa, bere puruarekin. Gaur alaiago da, orain 10 egun Puerto Llanoren aurka galdutakoan, negar txikia ateratzen zitzaion partiduaren ostean, eta 4 haizetara barkamena eskatu zien bai zaletu, eta baita euskal futbolaren jarraitzaile guztiei, zinez sentitzen zuela, baina beste baterako gonbita egina utzi gintuen. Alavesen aldeko falta, Txartel eske hemen zaleak, Solaunek egindako falta adirazi du epaileak, Ripoll jaunak. Hor ikusko dugu jokaldiaren repikapena. Falta bai Txartelik ez. Ez dira Txartelak. Ja, lehia baten daude ez ditu iruditzen, baina gertu zoden alkarren ondoaz, ez da torre urrutitik. Bai, baloiare ez da gutxigatik iritsi. 15 faltetan. Eta Aitor Larrazabalek aldaketa bikoitza egingo du. Asier Goti eta Eder Diez izango dira berdeguneratu direnak. Ibon Gutierrezek atera du bitartean falta, Mortzillo ez da iritsi, falta erasoan Mortzillok, baloia Bizkaitarrentzat. Joantzen astean izan zen, ez da? Eibarrek utxeta lau irabazi zuen Mendizorrotzan, eta guztira uste dut partida maieran datua hauxe zela, 6 falta eginda Mendizorrotzan, 6 bakarrik. Beraz. Hori askotan, Eibarrek gaina partidon egin zuen, baina partidon egin zuen asmatu zelako ate horrean, baina presioan oso partidon egin zuen. Eta behartu gabe, askotan presionatzea pentsatzen du jendea faltak egitea dela. Berandu iritsi eta holakoak. Gertu egoteak presioa ona ematen du eta gaina faltarik egin gabe partidua egiten du. Oso datu esanguratsua da, 6 falta egin zituen bakarrik. Albotik Alavesek aterako du. Oraindik ez ditu aldaketak egingo Aitor Larrazabalek, alboko sakia aterako du lehenago, Javi Casasek. Zuleko askorik horre. Indarra hartzeko atzera eginez, Markel Roblesek nola ez urrundu buruz, Orbegozo. Solaunen pasea, Rebollorentzat, honek eskuinera ikutzea zuen, apraitz bakarri zijoalako, baina azkenean Dituro hori iritsi zaio baloia. Argentinarrak indartxu atera du, Geniren bila, Geni eta Odei. Oscar Martínez, Geni. Falta eske. Epaia bertan zen ez du ezer ikusi. Orbegozo. Apraitz. Baloia indartxu bestaldera Txikiren bila. Meskita eta Txiki. Meskitak urrundu, gauza bera egindu atzeraka Ibon Gutierrezek, Odei Mendinu eta Rebollo, Morcillo. Jotze horrek berira goine baloia noa ematen duen, Zentzuri gabe. Bate zentzuri gabe, zer gabe. Pixka bat hor gaina aukera ukita baloia gelditu eta pixka bat aurrera eginde, berak nahi duen pasa movimentuan sai egotea. Nik uste dut egindua dirala, bota eta bota. Eta orain bai, aldaketak. Juan Carlos Rebollo utziko du zelaia, bere ordez Asier Goti berdeguneratuko da, eta Txikik ere Asier Fernandezek utzi eta Eder Diez izango da. Beraz, Aitor Larrazabalek erdikaldea eta hegalak sendotu nahi ditu bi aldaketa hauekin. Asier Goti eta Eder Diez berdeguneratuko direnak. Joan zen astean, titular izan zen, Eder, goian. Eta gaur ere hor kokatuko da, Rebolloren lekuan, Orbegozorekin batera. Baloia Jon Orbegozorentzat, ez da iritsiko Azpeitiarra. Ateko sakea. Minutuak aurrera, berehala beteko da bigarren zatiko 20garrena. Eta egia esan, Alavesek aukerak bakar bat ere ez daukat gogoan, Jaurtiketa bat dan, eta besterik ez. Eta aukerarik garen Orbegozok izan du lehenengo zatia. Bai. Txura tristea, babazorroena igoera fasean sartzeko.
Horregatik pizkat Geni. lenguaren komentarioa ez, irabaztea baino gehiago